Marea behera dago orain Laidako hondartzan, baina hala eta guztiz ere neguko denboralek egindako koska nabaria da. Hondarra falta da, beraz hondartza txikitu, eta gaur lehen aldiz etorri diren erabiltzaileek hondartza itxurez ezagunarekin aurkitu dutela direzi digute. Irreconocible. Marea baju dagoela eta bueno, nahiko lekue, baina gero igoten danean oso txiki geratu dala. Pena bata, bai. Eroan egin dut da. Laidatik 155.000 metro kubo hondar eraman zuten joan den neguko denboralek. Zalantza ugari izan dituzte erakundeek arazoa nola konpondu aztertzerakoan, baina azkenik naturari bere lana egiten uzte erabaki dute. Hau da, itsasoak berak berriz itzuli dezala hondarra. Ibarrangeluko alkateak etxita adituek horrela erabaki dutela esan digu. Hondarra kanpotik garraiatzea gainera oso garesti izango litzatekeela, baina hondartza txikitzeak izango dituen kalte ekonomikoek kezkatzen dute. Azkanien Ibarrangelu kaltetu izen dela, beren industrian, hondartzak itxitzen bada, jente gitziago doie eta horrek eragin edeko, ez da. Adituek diote uda amaiera baino lehen berreskuratuko dela area, baina alkatea ez dago suitxaropentsu. Ibanko duna aurreratzen doiezela hondartzarantz, baina ez dugu uste 150.000 metro kubiko rekuperako dizenik uda amaitxu orduko, ez da. Laidako dunek kalte handiak jasan dituzte, baina esi natural horiek eragotzi dute denboraleak kalte handiago eragitea.